Ana Galarraga Aiestara naiz, Elujarren egiten dut lana, zientzia komunikazioan eta zientzia gizarteratzea da nire egitekoa. Nire lana da zientzia gizarteratzea eta hori egitea modu ulergarri batean eta bestetik ikuspegi kritikoarekin. Azken finean bilatzen duguna da jendeak edukitzea zientzia kultura bat, gai izateko, bere gain hartzeko zientziak planteatzen dizkigun erronkak eta gizarteari ematen dizkion aukerak eta bestetik ardura sartzeko eta horrek izan ditzaken ondorioak ere baloratzeko. Eta horrela iritzi propio bat izateko tresnak ematea da gure zeregina. Beti eduki dut bokazioa jendeari laguntzeko alde batetik eta bestetik ikaragarri gustatzen zait fisiologia, biologia eta horrelako gaiak. Orduan, albaitaritza egin nuen. Eta hori ikasten ari nintzela, ikusi nuen oso zabala zela guztia eta elikagaien zientzia eta teknologia ikasi nuen. Aukera sortu zitzaidan uztartzeko hori kazetaritzarekin beka bat eskaintzen zuen Elujarrek. Eta hori zientzia komunikazioan trebatzeko eta geroztik hemen hori. Emakumezkoak zientzia arloan oro har asko aldatzen da diziplina batzuetatik besteetara, baina denetan azpiratuta dago. Naiz eta igual kopuruz gehiago izan. Ikaslesaren garaietatik ikasi, lanera iristezenan arte. Nik gaur egungo neskak ikusten ditut oso ahaldunduak, oso kontziente dauden egiturazko traba horietaz, eta jarrera oso aktiboarekin. Feministok ezin dugu zientzia albo batera utzi. Gizarte osoan entzako da ona, emakumeak egoteko zientzia eta teknologiako arloetan. Gogoa daukana animatuko nuke eta gure artean laguntzea ere, ikusten da, emaitza onak ematen ditula eta hemen izango du laguntza.